Euskal Hirigune Elkargoak alokairu turistikoa mugatuko duen konpentsazio araua onartu du asteburu honetan. Arratsaldeon guztioi, horixe dugu gaurko albiste nagusia. Gure lankide Aitor Zabaleta bertan egon zen eta erabaki horren alde egin zutenekin hitz egiteaz gain gogor kritikatu zutenekin ere egoteko aukera izan zuen. Berehala ezagutuko ditugu xehetasun guztiak, horretaz gain asteburuak utzitako bertze albiste bat izango dugu gaurkoan. Izan ere larunbatean poliziak Urruñako hautetsi baten autoa geldiarazi zuen barruan 5 migratzaile eramaten zituelako. Atzo deklaratu behar izan zuen. Hiru ordu eta 20 hitzartze izan dituen eztabaida luze baten ostean, batzarkideen babesaren 180 ingururekin onartu du Euskal Hirigune Elkargoak konpentsazio legea. Araua ekainaren batean sartuko da indarrean eta hortik aurrera epe laburreko alokairu turistikoa egin nahi duenak zonalde berean ezaugarri berdintsuko etxe bat eskaini beharko du epe luzeko alokairuan. Bestela, duen hori ezingo du alokairu turistikorako erabili. Ça n'est pas la solution, bien sûr, ça n'est pas la solution. Argi dago ez dela perfektua eta konponbidea. Mettre un coup d'arrêt à la spéculation effrénée. Baina espekulazioari mugak jartzen hasi behar gara, bertako jendeak ezin baitu gehiago bertan bizi. Encore moins modeste, de se loger en Pays Basque. Momentuz neurriak 24 herriri eta 11.000 higiezini eragingo die. Zonalde tentsionatu gisa hartu denari. Lapurdiko kosta eta inguruari alegia. Dena den, araua ez da retroaktiboa izango eta jada erabire aldaketa 3 urterako onartua dutenei edo hemendik ekainera bitartean egiten dutenei 3 urteko baimen hori errespetatuko zaie eta ondorioz, bizitza horiei datozen 3 urteetan joango zaie pixkanaka eragiten neurri berria. Etxebizitzan arazo komplexua da. Ez du araudi batek, ez du erabaki batek konponduko. Beraz gaur eta esan duten bezala etapa bat pasa dugu, segitu beharko dugu bide hortan, eta azken batean gaur egun erabiltzen dugu kuadro legala, existitzen den kuadro legal hori, baina urrengo etapeetan, ustez, kuadro hori mugitu beharko da. Azken batean, kuadro legal hortan bakarrik gelditzen bagira, ez baitugu arazoari irtenbiderik atxemanen. Bereziki fiskalitate mailan, hor bat dira inbat gauzak aldatzeko, jendeak eramaiteko alokatze iraunkor batzueri buruz. Zenta gaur alokatze iraunkorrak ez dira aski lagunduak, edo kasik bat ere aldiz, mublatu turistiko horien alokatzeak biziki lagunduak dira. Fiskalitate aldaketa hori estatuari dagokio, edozen gizaz, bertatik ere lanketa bat egiteko beharra ere azpimarratzen dute, jabe askok izan ditzaketen zalantza eta beldurren gainean. Horiek guztiak eta arauari kritika zorrotzenak endaiatik heldu dira. Diagnosian bat egin arren, neurri honek egoera okertu besterik ez duela egingo dio. Are gehiago, endaiako berezitasuna ez dela aintzat hartu, turismoak bertako ekonomiaren 17% suposatzen duela, naiz eta ez duten elkargoko turismo arduradunek modu berean ikusten. 5 urtez gauzak arrunt leratu dira. Airbnb eta beste plataformak arrunt leratu dira. Emendatu dira denboa laburrez biziki azkar, 130 emendatu dira. 2016an 7.000 etxe bizitza turistiko zeuden. Egun, ia 17.000 eskaintzen dira Airbnb eta Britelen. Eta orotara 20.000-tik gora daude, etxe bizitza guztien 123. Politika publiko bat edo estrategia turistikoa egin behar da eskualeri osoko. Eskualdun guziek ilan, errenabeita biztanle guziek ilan. Ez da bakarrik sail turistikoa, ez gira bakarrik bizi, lotia gira beste politika publikoer, eta ordean denak kondutan hartu izan behar dugu eta gu interes kolektiboa, interes publikoa behar dugu zaindu. Eta hor sartzen dira, 24 Oiezlanda gainontzeko guztiak ere, geroz eta kezka handiagoarekin, kostaldeko tsunamia barnealdera ere gerturatzen ikusten dutenak hain zuzen. Espekulazioaren gaia barnek aldera edatzen ari da, etxeen prezioak igotzen ari dira mugari gabe, indezentziaren muga ere gainditzen ari dira. Lakarriren kasuan 8.000 eurotan erosia zen borda bat 2015ean 350.000 euro baino gehiagotan salgai da.
Eta beraz, importantea da lehen hozka hau gainditu izena, gogoetatzen hasteko ondoko urratsei begira, eta ondoko urratsetan bada, hain segur ere tentsioan den eremua Ipar Euskal Herri guztira edatzea, eta bestelako neurriak gogoetatzen hastea. Eta horien artean bat, gogoetatu beharko duguna izanen da erresidente estatutuarena, nun eta baldintzatuko lukeen etxe erosketa oro, lekuan berean bizi diren herritarrei, ari gira Ipar Euskal Herrian lan eta bizi diren herritarretaz. Lakarriko kasua salatzeko manifestazioa egingo dute larun batean goizeko 10:00. Dena den, prefetarekin lanean ari dira, 24 herriko zerrenda horretatik kanpo dauden herriek nahi izan ezkero, beraiek ere neurri hau ezartzeko aukera izan dezaten. Bestalde, azken hilabetetan etxeen arazoaren gaina lanean aritu den Alda elkarteak festa egin du erabakia ospatzeko. Guretzat zinez poz handia da, zenta 9 hilabeteko lana da, egin duguna eta abiatu ginuena konpentsazioaren alde, eta azkenean lan horrek guziak eta bataila horren emaitza dugu gaur. Horrek erakusten dauku ere balio duela mobilizatzea, balio duela lanean hartzea eta karrikarat ateratzea. Izan ere, bide luzea geratzen da oraindik etxe bizitzen afera konpontzeko. Igande goizean, elkarretaratzea egin dute Urruñako hainbat herritar eta hautetxik, Daniele Baron gizarte gaien zinegotzia eta bere alaba entzunak izan baitira Hendaiako komisaldegi honetan. Larunbat iluntzean, beren autoan 5 migrante zituztela, lehenik militarrek eta gero poliziak beren bidea oztopatu ostean. Migrante horiek kargatu ordu otoan, militarrak hurbildu dira eta blokatu. Bortitza da, mitrailetakin eta hurbiltzen direlarik, ahitu dira, eta militarrek egin dute poliza deitu. Segidan auzapeza bertaratu zen, ardura bere gain hartzeko, ekintza hori herriko etxeak erabakitako politiken ondorio egin baitzuten. Guk dola zonbait hilabete erabaki ginuen gure herrian pasatzen ziren etorkineri beharrean zirelarik laguntza ekartzea, elkartasunez. Eta argi dute ez dutela legez kanpo dagoen deus egin. Elkartasunez ekartzen duzularik laguntza etorkineri, edo zoin etorkineri, ez da delitu bat. Delitua dago, laguntza ekartzen duzularik, diruaren truk. Baina beti saiatzen dira gure lana oztopatzen, gure lana kriminalizatzen ere, eta ikusten da honek etenik ez duela izango. Etorkinak gero eta gehiago heltzen dira, eta eskatzen duten bakarra da Baionaraino eramatea. Eta zer gutxiago, aterpea behar duenari, norabide bat eskatzen duenari, laguntza eta berotasun hori eskaintzea baino. Ordu terdiko galdeketaren ostean irten dira biak aske eta kargurik gabe. Laguntzen algen ituela, baina eraman autoetan hori ez dutela sobera maite, megero segidarik gabe gelditzen zera historioa eta humanitatearekin egina izan zenez, ez zela arazurik ere ez. Moi, je pense que le phénomène il va pas s'arrêter. Fenomenoak jarraituko duela eta bideak segurtatu eta etorkinak oztopeatzeri utzi behar zaiola dio. On les laisse sur ce trajet. Edozein gixaz, Ukrainiako gudak errefuxiatuei laguntzeko beharra mahaigaineratu duen honetan, Hendaiako zubiek itxita jarraitzen dute oraindik, eta 4 ministroek eskutitzez, Ukrainiarren harrera egiteko laguntza eskatu die auzapezei. Nik pausatzen duten galdera da, errefusiatuen arabera, etorkinen arabera, bi tratamendu desberdin badiren. Ukrainiarrentzat laguntzak berdira atxeman eta bestentzat ez. Ez dut ikusten hor zer den logika. Eta zentzu berean bertaratutako hautetsi eta eragileek Notre solidarité doit s'exercer envers tous et toutes. Gure elkartasuna behar duten guztien gana zuzendu behar dela eta Il y en a partout sur la planète. Bat baino gehiagotan salatu izan dugula, eta nire uste salatu behar dugula, eta segitu behar dugula salatu, eta segitu behar dugula laguntzen bide bazterretan ikusten ditugun migrante guztiak. 5 etorkinak atxilotu eta jarraian Gipuzkoara itzularazi zituzten. Hirurehun bat pertsona hurbildu ziren larun batean Baionako herriko etxe parera, Ukrainako herritarrei haien babesa erakusteko.
Horrela, Ukrainan familia eta lagunak dituztenek ere herri osoaren sostengua izan zuten. Elkarretaratzea gerrari amaiera ematea eskatzeko ez ezik, Ukrainara bidaliko dituzten hainbat produktu jasotzeko ere baliatu zuten. Besteak beste, ezinbestekoak diren janaria eta sendagaiak. Gaurko saioa beraz, irudi hauekin agurtuko dugu, ikus-entzuleok bihar arte.